Ongitorri Txukirratira 107.0. Eta bestela internet bidez itxuki.eus. Gaur bai Leiregaz daku irratsaioe kafe txubet Leiregaz ia nogaz datorren gaur. Beti gente interesantigaz egileekaz. Leiregaz kafe txubet, amen, Txukirratian. Kaixo danoi, zelan zauzie. Gaurkoan oso gonbidatu berezia daukagu hemen Txukirratian, neuretxeko txiki honetan. Geguaz berba luze bat eiteko gogoak az etorri dana. Zeitzit dinot, gaur geguaz daukagulako Jon Kortazar Uriarte, eta esango zue, nor dan, ez, Jon Kortazar. Bueno, nik orain 10 urte, gutxi gara bera ezagutzen dut, biok lan egite duen dugulako Euskal Herriko Unibertsitatean, da astero ez bada, 2 astetan behin edo, nire bulegora etortzen zara liburuei buruz hitz egitera eta bizitatxo txikitzu bat egitera, eta edo koku bat egiteko, ezta? Egia da, ezta? Bai, Holanda, ezta? Bai. Bueno, Jon Kortazar mundakarra da, Euskal Literaturan katedraduna da 1982tik ona, ezta? Bai, Olimpiaden garaia. Olimpiaden urte barian. Olimpiaden urtea da. Bai, ezta? Bueno, Euskal Literatura aztertzen eta ezagutzarazten lan handia egin dau betidanik, eta gaur egun laida deitzen den ikerketa taldeko ikerlari nagusia dugu, Jon Kortazar, unibertsitatean. Hainbat liburu argitaratu dauz 20. mendeko Euskal Literaturari buruzkoak, bai euskaraz, bai gazteleraz, ingelesez be bai, ezta? Bai. Eta hau gutxi badabe, hainbat egunkarietan kolaborazioak be egiten dauz, bai Korreon, Deian eta beste hainbatetan. Eta gaur, beragaz azkenengo liburuagaz datorkigu Jon, ze Lauaz eta olerkariari buruzko liburua da. Beran izenburua da Esteban Urkiaga Lauazeta, poesia, artea eta ideologia. Pamiela argitaretxeak argitaratu dauen liburuagaz datorkigu. Jon, ez eguzu lehenik eta behin, nor izan zen Lauazeta eta zergaitik liburu hau? Bai. Esteban Urkiaga Lauazeta Laukizek jaiotzen da, Mungitik hurbil dagoen herritxu batetan, 1905. 10 urte, bueno, ez bitxitxago daukanean familiak lau 6 urteko danean, familiak erabakitzen den Mungira jutea. Bilbora doan trenbideak norabidea aldatzen da belako. Garai hartan egiten zen Mungia, Sondika, Lutxana bidea, eta gero Lutxanan tren aldatu behar zen Bilbora joateko. Eta une hortan, 1911 egiten da bena da, Sondikatik zuzenean Bilbora. Orduan familiak pentsatu eban, horrek mungo ebala, diroa egiteko, bizitzeko modu berri bat Mungian, eta taberna bat, eta etxe bat, ostatua jarri eben, tren geltokitik hurbil, oso hurbil. Etxea honikan, zutunik dau, orain beste hotel klase bat da, jarri izan baitaren, jatetxe bat, baina uste momentu honetan taberna dagoela. Jesuitetara joan zen ikastera, gero ordena itxi, eta hasi zen kazetaritzan, Euskadi egunkarian, PNV-ren egunkari hortan. Baina batez ere ezaguna da, eta gure artean, gure garaira heldu da, poeta garrantzitsu bat izan zalako bere garaian,
Poema liburu bi argitaratu ebazan, bata 1991 bide barriak ditutakoa, eta izen horrek adierazten da benez, bide barriak zabaldu gura ebazan euskal literaturan. Eta bigarrena 1995 da, eta orduan hori deitzen da, deitu eban arratz beran. Hori gai nagusia da, baina badago beste biografiarekin lotutako beste arrazoi bat ezaguna izateko. Gernikako bombardaketa gertatzen denean, 37an, Laguaseta, handik egun bitara, bombardaketaren ondoren, Gernikara hurbiltzen da Frantziatik etorritako kasetari frantses batekin, Georges Bernier ditutako kasetari batekin, eta naiz eta erretiredan joian, gudarien komandante batek ezagutzen kontu zibiliz, sartu dira, Laguasetak eta kasetari horrek erabaki eben, Gernikako arbola dagoen tokiraino igotia, eta han Santa Clara konbentuan harrapatu ebezen. Eta hori izan zen usteot aprilaren 28an, Gasteizera horaten dabe, Gasteizen atxilotu, epaiketa bat dago, epaiketa oso arina, eta, bueno, behar bada arautegi legal asko bakoa, eta, bueno, Laguaseta fusilatu jeben, ekainaren 25an, Gasteizen. Orduan, alde batetik daukagu poeta handi bat, eta beste alde batetik daukagu fusilatu izan zen poeta bat. Eta horrek ekartzen ditugu baita ere paralelismoak, adibidez, García Lorcarekin, edo Arestik egin zuen poema bat, gerran hildako poetei buruz, eta orduan aipatzen ebazan Federico, García Lorca, Hernández, eta baita ere Laguaseta. Eta liburu honek zer islatzen dauen berana? Osa, beran bizitzari buruzko liburua da? Edo, deigarri egitu jat hor artea ipintzen dozula. Hau da, poesia, artea eta ideologia. Eta arte horrek zer esan nahi dau? Bai, bueno, kontua da, ez dakit, nik tesia Koldo Mitxelenarekin egin eban. Da, bueno, egia esan garaiko kontuak dira, garai hartakoak esan nahi dut, 1995 aurrerakoak. Batxillergoan nik euskal literatura Mikel Zerraterekin ikasi neban, eta ikasten genduen berak eukan eskulibru batekin, Bizkaiko euskal idazleak. Eta libro hartan, literatura aldetik bik deitu hostien atentzinua bat esan Barrutia, da beste esan Laguaseta. Barrutiari buruz egin neban tesina, karrera amaitu eta edo karrera igual esan tesina izango, ez dakit. Igual, ez dakit. Lan bat, ez? Lan bat egin eban, lan zabala, piku foliotako lan bat egin eban, gara jartan posible zen lana egin eta argitaratzea. Argitaratu neban lan hori eta Koldo Mitxelenak argitaratu zuen artikulu bat lana gehituz, orduenik esan eban, hemen Koldo Mitxelenak Barrutiari buruz nik baino gehiago daki, eta orduan bide hori ezin dut jarraituz, berak, en fin, askoz gehiago daki historiantaz. Baina Laguasetari buruz, naiz eta Koldo Mitxelenak ezagutu eban Laguaseta eta irakurriko eban bere garaian, kasetaritzan. Hor, behar bada, zegoan hain fuerte. Eta orduan erabakin eban nire tesia Laguasetari buruz egitea, tesia irakurren eban 85an, eta tesi hortatik deskribapen bi edo sortu ziren. Libru bi, batean deskribatzen eban bere bizitza, da bestean deskribatzen eban bere poesia egiteko modua. Gerora ez dut egin librurik, jarraitu dut Laguasetari buruz idazten, batzutan ideia berberak errepikatzen bestit batzukin, gauza berriak esaten, agertu zan adibidez Laguasetaren bibliotekaren zerrenda, biblioteka bera ez, baina bibliotekaren katalogotxu bat bai. Berak eukan biblioteka? Berak eukan bibliotekaren katalogo bat. Bai. Katalogo horri buruz egin deban folleto bat, ez liburu bat,
Bueno, ba, denborarekin, norbera lasaitu egiten da, eta ikusten ditu, lehenago ikusi ez dituen perspektibak, ikusteko moduak, ez? Nik Labozeta definituta, bizitzan ere gauza gehiago agertzen dira. Eta, libro egin eban momentuan ere agertu jatazan kontuak, eta liburua egin ostean ere, investigazioa aurrera eroan dut, eta agertu dira datu gehiago. Gero, nahi baduzu komentatzen dugu. Datu bat oso deigarria da, ez? Bai, Labozeta fusilatu eben. Handik 3 urtetara, 4 urtetara, uste 41, multa bat jarri zioten. Berari, bai. Hilda zegoenean, bai. Normala zan, hain zuzen ere, gerra gastuak ordaintzeko, egiten ebena zan, Republika zalei, edo Euskal Nazionalistei, multa jarri, eta kasu honetan, Labozetari jarri zioten. Eta orduan, deia egin zioten Labozetaren dirudienez semeari. Garbi dago Labozetak ez eukala semerik. Baina, hain zakarrak eta hain zatarrak ziren, ez euken inongo zerik, miramenturik, eta orduen, semea jarri hemen, ziurrenik aita ipini behar ordez, ez. Orduen, adibidez dokumentu hori, zer esango neuzkizu, pasadan urteko abenduaren bueltan, edo aurkitu neban, ez. Orduan, beti dago zerbait esateko, beti dago zerbait esateko bai eraginei buruz, bai estetikari buruz, bai bizitzari buruz. Baina, orain gontanik nahi neban beste bideo bat hartu. Eta bideo hori ditorri jata, hain zuzen ere, momentu hontan egon azelako lanean, beste kanpoko ikerketa talde batzuekin, bata da Eborako taldea, eta beste bat da Kazereseko talde bat. Talde biotan azaldu behar neban nor zen Labozeta, eta bide eurek ere metodologia berriak, puntu berriak agertze bezen. Orduan, zer neukan buruan? 2002an, 2005an, Labozetaren jaiotzaren 100. urtea betetzen denean, Mungiako udalak eta Mungiako herriak egiten dugu ikaragarrizko menaldi handi bat Labozetaren izenean. Baina oso handia. Eta hori bostean gertatzen da, baina 7an, hain handia izan zen ez jaiotzaren 100. urte horrena, heriotzaren zertokatzen 70. Isilpean beratu zen. Baina ez dakiz egaitik momentu batetan ikusi neban gure etxean asko gustatzen zen guri diren elkaseriok eta Labozetaren poesiak eukela zer ikusia. Horri buruz galdetu nahi nizun, segaitik agertzen den guridi, hemen liburuan. Azken, gero lehenengo hasiko gara artearekin. Orduan, 2007ko artikulurik geratu jatan hor, pixka bat galduta, kasiko 20 urte pasa dira. Baina, garbi neukan, bazala posible, Labozetaren poesia garaiko beste arte batzuekin elkarrizketan, formetan batzia. Eta gurudeiren aritik, konturatu nintzen, 2005an gauzatxo batzuk egin ebazan arrontatik. Labozetaren poema batzuk aldatu alzirela, erkatu, besarkatu egiten bezala beste euskal pintoreen gai batzuk, ez? Orduan adibidez, ez dakit, zerbait, gehien arteta da, niri holan burura etortzen jatana momentu honetan, ez? Baina, Labozetak udak, Labozetak beraneatu ite, baita ere, Labozetak udak lekeition pasatze bazan. Orduan baditu poema batzuk itsasoari buruz, edo itsasoko jenteari buruzkoak, eta batean dino, itsasoko maiteminak, zenbat itxaro orduz eginak. Ez hau da, itsasora joaten danak, daukala begirada lehorrean jarrita maitearen gana,
maiteak ostean, itsasoan daukala begirada jarrita, ez. Da orduan, bertso hori, itsasondoko maite minak zenbat itxaro orduz eginak, beritu jatan horrek baukala bere anaia, nebea, aizta, nahi dozuena, bueno, baukala pareko bat, artetaren pintura batetan, ez dakit gogoan izango duzuen, baina da emakume bat itsasorantza begira, eta bere seme alaba, ez dakigu zein da, bere umea gora alzatuz eta erakutziz itsasorantza joaten den, pentsatzen dugu senarrari, ez. Bai. Eta horrela, hainbat gauza dagoz, artetaren hacia la romeria, eta labosetaren maiatzeko kantua, eta maiatzeko kantuan egiten da, maiatzeko gurutzan egiten da, erromeri baten deskribapena. Parekotasunak daudela. Parekotasunak dagoz, bai. Artisten artean. Bai, eta guri diren kasuan bere gauza bera gertatzen da, segaitik. Azken batetan hor dagoelako estetika bat, gauzak begiratzeko modu bat, danontzako gauza guztiak ez dira eder, batzuentzako gauza batzuk dira ederrak, beste batzuentzako beste batzuk. Baina kasu honetan badago euskal nazionalismoak bultzatuta baita ere mundua eta pertsonak ikusteko modu bat, eta baserriak goraipatu, orduan labosetaren kasuan badaukaguz, adibidez, bertsolariak ez dagoz, baina kantaria bai, kantu harina. Eta orduan, zubi aurretarrak eta goz, badago euskal eremuaren ikuspegi bat pintoreengan, pasatzen dana baita ere labosetaren gan. Segaitik, azken batetan, badago, esan daigun, atzean pentsakizun bat, atzean badago doktrina bat, esaten da bena, euskal arteak, euskal bizitza, zein euskal bizitza, baserriko, landetako, euskal bizitza goraipatu behar duela. Agertu behar dabela eta goraipatu behar dabela. Orduan horregaitik, labosetaren obran agertzen dira. Burdizaina, hartzaina, hartzainarekin batera... Estetika bat dago. Estetika bat dago, bai, atzean, ez? Eta horregaitik lotu neban labosetaren poesia, garai hartako arte klase batekin. Ez esan gutut, garai hartan baegoan vanguardia. Arte eta niretzako oso importantea da, labosetaren obran, badago momentu bat, egia da labosetaren poesia garbi esan daikegula, dala poesia simbolista bat, simbolismoaren gaztelerazko itzulpena da modernismoa, laboseta da simbolista berantiar bat, modernista berantiar bat, lan egiten da bela, guk hitz egin dugu oraintxe horri buruz, ez? Larra, landa mundua, hartzainak, hiririk ez dagoen mundu bat, hori agertzen da Juan Ramón Jiménezen lehenengo aroan. Bai. Eta hori dator, Euskal Herrian lekutu ziren poeten batzun gandik, badago James deitzen dan poeta bat, arek idatzi zuen libru bat ditzen dela del Ángelus de la Mañana al Ángelus de la Tarde. Eta gauza bera da, hartzaiak, hartaldeak, kanpatorreko kanpaiak, eguzkia sartzen, hartzainak etxera itzultzen, baserriak, neskatxak maite mindurik, estetika hori, estetika bat da. Eta... punto romantiko bat daukoan azta. Romantiko baino gehiago esaten dutzu da moduan, ikusten dut gehiago dela modu. Zer romantikoentzako izadia bada baita ere izadi ekaitzaz beteta dagoen izadi bat, izadi movimentuan dagoen izadi bat. Hau gehiago da izadi bare bat, lazai bat, polita, xamurra, ez? Neurri bat, leuna, domestikatua, ez? Zeurik lan egiten dabe, zerekua, zelan da, elkaseria honekua. Bai. Hori da. Hori da, bai. Azken batetan elkaseria dagoen konflikto nagusia ere, da nola eskondu loba biak, ez da, eta nola mantendu baserria. Orduan, egia da hori da modernismo berandu heltzen den modernismo bat,
ideologia kontserbatzaile batekin oso lotuta dauena, ez da dudarik, nire ustez ez da dudarik hortan. Baina, Labozetaren kasuan badago momentutxu bat bakarrik da langile eraildu bati deitutako poeman. Langile bati? Langile eraildu bati. Bai. Poema hori ziurrenik, hau da azkenengo egin doan lana, jarraitzen dut, hortaz. Susmoa bagenduan, 85ean nire emazteak, Miren Bilalabitek eta biok, egin genduen Labozetaren poemen edizio komentatu bat. Osa, poema bakotxa esan, poema honek hauz esan nahi dau, eta honegaitik da poema hau olakua. Langile eraildu bati da poema bat, oinarritzen dena Prendimiento y muerto de Antoñito el Camborio, García Lorcaren romancero gitanon agertzen den poema batetan. Azken batetan da, pertsona bat badator, kasuntan ekitanu bat, Antoñito el Camborio, Guardia Zibilak hartu egiten dago eta hil egiten dago. Langile eraildu bati da a un trabajador asesinado. Orduan, Labozetak egiten da bena da, argumentu hori, Guardia Zibilak hartzen dabe pertsona bat eta tiro ziltzen dabe, ze hori gertatu zan, non gertatu zan hori? Gertatu zan Sopuertan, 1993an, eta hileben PNV-ko zerbat, mehatzetan lan egiten zuen langile bat, baina PNV-ko aktivista zena. Tiroz jo zuten, itxi eben medikua hurbildu barik denpora asko leku txar batetan, norbaitek ez zuten lagundu da. Txarrikorta ditu eben. Orduan infekzio bat gertatu zen, eta mediku etorri zanerako, eta hospitalera eroan ebenerako, urrengo egunerako, urrengo edo, handik, egun bitara bintzet, hil egin zen Emiliano Pajareza. Gure hipotesia, emazterena eta biona izan zen, Labozetaren testu hori oinarrituta dagoela, hori edo mendigoixialerena, zaneteke bat edo beste, baina hemen garbi dagoz Guardia Zibilak dago zela, hemen garbi dago mehatzari bat dala, eta 33an gertatu zan hau, eta Labozetak poema hau lehenengoz argitaratu da 34ko otsailean. Langile eraildu bati poema hortan badago momentu batetan metafora bat vanguardista dena, metafora bat ja ez dena simbolista. Eta esaten dugu ditu, garbi azaltzeko. Nerbioi jertzak, hau da esan nahi da, ezkerraldea, huelgan dago. Eta orduan hor mugimendu handia dago, eta Labozetak erabiltzen dugu momentutxu batetan metafora bat esaten dugu. Nerbioi jertzok, ezkerralde hori, tranbia baten dardara da. Tranbi dardara dirudi. Tranbiaren dardara, ez? Osea, tranbia martxa, movimentu hori. Garbi dago, hori da azken batetan marinetiren futurismoarena, ez? Tren bat martxan da, Miloko zera eskultura Venusa baino ederragoa. Nerbioi jertzok tranbi dardara hori, beraz da ja elementu vanguardista bat. Arteetaren pintura ja esain kostumbrista batetan, tranbian helaren alditzen den, hor batetan badago ja tranbia batez. Orduan, zer gertatzen jako Labozetari? Labozetari gertatzen jakona, egia da, berak kokatu daikegula batez ere mugimendu simbolista kontserbatzaile horretan, ez dut esaten tradizionala, gertatzen jako gero asko irakurtzen da bela. Eta orduan berak eraginak izatea guzti egiten jako. Eta gustatzen jako huartzea hemendik, handik, eta hau hartzen deu, eta ja beste bide bat zabaltzeko modua eukan. Baina hori bakarrik geratzen da. Nor izango zan Labozeta, ez leuken ez bazan hilko. Esan nahi dut. Ez dakit. Esan nahi dut, hasi zan zera kostumbrista horrekin. Nik ez dut kostumbrista deitzen, Ez zelan esan bezulen. Modernista esan. Modernista, bai. Esan nahi dut, askotan nire buruari galdetu dutzat, ez? Labozeta noraino helduko zan? Bai.
Ez Bueno, bazan hilko, edo ez bare... Bueno, kontuan izango zan, ez da bakarrik izala hilko, baizik eta gero jarraitu beharko, batez ere Republika Zaleek irabazi behar eben gerra, Claro. bestela deserrira joango zen. Bueno, hau ezin da ahaztu. Laboseta hiltzen da benean, Labosetak 31 urte deukoz. Egia da, behar bada garai hartako 31 urteak eta gorkuak desberdinak direla, baina 31 dekoz, ez dekoz gehiago. Bere euskal literatura eta euskal poesiaren inguruko pertsonek, batez ere adibidez Aitzolek asko egintzen dau. Laboseta pertsona gazte bat da, Bilbon dauena, bakarrik dauena, Gipuzkoarrek behar bada badaukez, bakarrik poeta moduan esan nahi dut. Bere adiskideak dira Eusko Gaztedi, Bilboko Eusko Gaztediko jentea, baina behar bada literaturan gehien aritzen dena da Manu de la Sota, eta Manu de la Sota gazteleraz idazten dau. Labosetaren sarea, Manu de la Sota da, Bilbon, ez? Pentsatzen badugu Lizardi batengan, Lizardik bere inguruan, jente gehiago dauka Gipuzkoan, ez? Labosetak deukoz baita ere batekoz, baina prentsakuak. Prentsaen berak eroaten txuz, herriko kasetariek egiten da bezan, prentsa barrak, berriak, ez? Orduan, Labosetak horrekin badauka sare bat, baina, ez da gauza bera, Bermion ez dakin hor eskondu da, idazten da ben, kasetari gogo honeko bat, eta poeta simbolista bat, Elizardi bat, Jautarklo bat, Horixe bat, ez da gauza bera. Orduan, Labosetak hor dago. Zer izango etezan? Egia da, Labosetak arras beran idazten da bela, garaian presiño handiak dagozelako, eta batez ere Aitzolek eragin da. Batetik dago eztabaida handi bat eta oso gogorra eta kritika handia jasotzen dabez, bai Labosetak bide barriak idazten da belako, eta bai Lizardik bihotz begietan idazten da belako. 32an eta 33an artikulu asko dagoz, liburu horren, eta gehienak ez dira alde, hor badago mogimentu bat berritasun horren kontra. Aitzolek garbi esaten da, egin behar da herri literatura, eta egin behar da herri literatura koplazarra deitzen dan sistema erabilita. Koplazarra batek dakaz, lehengo irudi bat, errekaldian Lizarra, ari begira izarra, metafora bat ez da, irudi bat da, eta gero dago, benetan gertatzen dena, ez da? Etxe hontako nagusi jaunak, urregorrizkoa dauka, bizarra, bale. Horrela egiten, liburu oso ez dago holan egin da, baina holan egiten dugu Labosetak bere arraz beran. Eta esaten da, momentu honetan, zaletasun handia dago, horrela poesia egiteko, eta nik egingo dut. Baina nik benetan, nire gogoz, idazten du berak artikulutxu batetan, egingo nukena da minoria batentzako poesia bat. Poesia, neurri batetan poesia klasiko zale bat. Eta horren arrastoak geratzen dira aldizkarietan. Eta gero, Labosetak itxi eban, uste dut, beti daztatzen naz poeta honekin, baina uste dut, aurre apraizen, etxean, aurre apraizeri itxisten deutzo, poema bat makinaz idatzita, baina argitaratu barik. Poema hori deitzen da Mairako deia. Mairako. Maira. Bazkaltzearen aldekua. Eta horren pareko bat dago lehenago argitaratuta, Labosetak berak argitaratuta, jakintzan uste dut, deitzen dena topa baten ostean, hau da. Top egin eta edan. Orduen, badago poema bat, edanari buruz, badago poema bat, janariari buruz, badira antzeko beste poema bat, bizitza soriontsu bati buruz, pixka bat Horazioaren bidetik doazen poemak. Orduan, badirudi hori izan zala Labosetaren proiektua. Horrantzutea. Horrantza joatea, ez.
Malagan, Espainiako literaturan, egoan, aldizkari bat, bide hortatik joan gura ebana baita ere, ez? 27 guztiak, ez iranez, herrizaleak, ez iranez, surrealistak, egoan tarte bat, eta egoan jentea baita ere pixka bat klasizismo hori egiten, eta pixka bat nik uste dut Lagosetak hori ere gogoan eukie bala. Esan zidaten, tesi egin ebanean 85ean, oraindik Lagosetaren adiskide batzuk, eta baita ere bere arrebea bizirik egozen. Eta adiskideren batek ezaustan Lagosetak idatzi bala, poema epiko bat deitzen zena Orreaga, Roncesvalles. Ez, benetan? Bai, eta ez da ezagutzen, ez dakit. Ez dakizu non dagoen hori? Ezin da jakin, esango zut. Ez. Horrega beti izan da niretzat pertsonalki gauza berezi bat, horregatik galdetzen dut. Bai, dirudi idatzi ebala, zerbait horri buruz. Egia da baita ere, adibidez, gero kartzelako poemak egiten dituenen berak, pixka bat neurri aldetik, bide hontatik doaz, neurriaren aldetik, Ja ez dago ez maira, ez dago bizitzeko gogo hori, poema oso tragikoak dira, baina metrika aldetik badauke antzik. Eta kartzelan ere, pentsatzen ari da, poema narratibo, epiko luze bat idaztea. Ez poema bat, baizik eta poema multzo bat, eta orduan bide... Orduan, 31 urtegaz, ez eben zer izango zan. Norantz jungo zan, ez? Beran poesia eta beran... Badakit bai kartzelan irudiak eta... Bai, baina iruditxin bai, oso, auto zer bat dago, autorretratu pare bat dago, gero Ama Virginaren zer bat. Orduan, aldaketa handirik egongo etezan. Ezin dugu jakin, ez dakigu. Hombre, behar bada momentu batetan heldutasun estetiko batera helduko zan, berak nahi ebana egiteko modua. Zeganera, garbi esaten da, nik nahi dodan onta, minoria baten aldekin nahi dut, 100 bakarrik, 100 aleko edizio bat egin gure dut. Hori izan eban berak? Bai, idatzita etxe eban, 100 ale besterik ez. Karo, ze pentsatu, arratz beraren ez dakizen bat ale bota ziren, baina... 35ean botatzen dira aleok, botatzen da edizioa, egiten da edizioa. 37ean frankistak. Eta edizioaren zati handi bat, aita Linoak Esolo gordetzen deu Karmeliten konbentuan Santutxun. Eta orduan momentu batetan Frankoren heriotzaren ostean, 80ren bueltan, bagertzen dira gordetako ale guztiak. Orduan... Ondo batuta gozanan. Bai, arratz beranen zera, egia esan tapa barik uste dut, portada barik. Bai, tripak bakarrik. Bai, tripak eta tripa horrek berriro saldu ziren, hasi ziren saltzen, badinezu 80ko bueltan. Ameslaria zan, ez da, Lagoseta. Bai, bueno... Horrela ikusten dut. Garbi dagoena da, nik ameslari baino gehiago uste dut, idea da, poeta simbolista guztiak idealistak dira. Osea, hor, idealismoaren elementu importantea da, hau da, nahi dabe mundu bat guztia eder, guztia on, eta guztia egi, on, eder, egi. Osea, Platonen teorian sinisten dabe. Horreri idealismoa ditzeneko. Egia da baita ere, poeta simbolistek, nahi dabela mundua aldatu. Ez direla geratzen bakarrik, ez direla geratzen platonismo, idealismo huts horretan. Osea, gero dauke, pentsatu daigun Unamunorengan, pentsatu daigun Ortega Gassetengan, pentsatu daigun Machadorengan, danak dauke elementu gizartearekin lotzeko elementu oso importante bat. Eta mundua edo gizartea aldatzeko gogoarekin. Hau deitzen da, zerana, poesia, artea, ideologia. Poesia, artea eta ideologia. Bai, baina, bueno, egia esateko falta da. Horrek batez ere definitzen da,
zati horrek batez ere definitzen da liburuaren lehenengo zatia. Da liburu badeko bigarren zati bat, eta da, deitu berko, ideologia, hirugarren kapitulu hori da ideologia eta nazioa. Baina, bigarren zatia da gehiago nola gizarteak bihurtu da ben Laboseta santu kultural. Bai, egia da, arrazia dekozu, bai. Bai, bigarren zatia. Laboseta santu kulturala. Bai, bigarren zatia ez dago titula jarrita. Beste da titula oso claro, es que, bai, luzegia ezin da izan. Eta gero, hirukoitasuna oso important. Beti hiru elementu jartzea oso importantea da, ez? Zagaitik, hiru? Bueno, hirutasunak, ikusi itxuki izenak adibidez hiru silaba ditu. Bai. Zuretzat? Ez, hori normala da, esango zut. Hartzen baduzu edozein anuntziak hiru zati izaten deuz, zelan da, narrazioak berak ere planteatzen deuz izatea hasiera, korapilua, bukaera. Bai. La Trinidad, ez? Bai, Frantziako irautzak ere hiru elementuetan oinartuta dago. Bai, askatasuna, bardintasuna, anaitasuna, mila tokitan agertzen da, semaforoek hiru kolore dauki ez. Hemen hiru argazki bardin jarri dozuz, eta hiru kolore desberdinakaz. Bai, argazki hori oso importantea egin jatan, argazki hori aspaldi neukan, Bartzelonan behin eskaini usten itzaldi bat emotia 2007an, edo 8an. 1998an Bartzelonan bildu ziren Espainiako hiru gobernuak, Republikako gobernua, Euskal gobernua eta Kataluniako Generalitatea. Eta hori oroituz egin zen kongresutxu bat. Eta niri tokatu jatan erantzutea non ziren Euskal idazleak hogeita 18an, ez? Da orduan begiratuz, Bartzelonan argitaratzen zen Euskadi egunkaria, Bilboko Euskadi egunkari hori, askoz ere meago, txiroago, pobreago egiten zen Bartzelonan, diru barik, jente barik. Eta topan eban, 18ko otsailean, Bartzelonan ziren Euskal idazle kasetariek, Elantxobeko Goñopek, Labosetaren adizkidea zan Onintzek, Errenterikua, uste dut, Mañariko, Kirikinoren Lobak, egin eutzen Labosetari omenaldi bat. Euskadik garai hartan lau orrialde besterik ez ebasan botatzen. Euki, lau orrialdeko Euskadiak egiten ziren Bartzelonan. Bai. Orrialde oso bat eskaini eutzen Labosetari. Eta tartean sartu eben argazki hau, argazki bakarra. Baina, erabilizan duguna, pixka bat Labosetaren ikonografia bera ere indartzeko, ezta? Labosetaren Hau da orduko Libruan atara dugu, 19. orrialdean aukera atara dugu garai hartan egindako, Labosetari egindako, uste behar bada da idazlek egindako lehenengo omenaldi bat. Omen dago Argentinan beste omenaldi bat, baina batez ere Sabino Aranari egin jakon omenaldi hori eta bide batez Laboseta sartu eben. Baina idazlek egiten labena, hause da, behar bada nik ezagutzen dudan lehenengo. Claro, Labosetaren irudia beti daukogu argazki bat gure zeran, ez? Gure begietan. Eta hau ez da oso ezaguna. Ezaguna bada beste irudi bat. Bai. Amaitzeko, kontako gu, liburuan non erosi leiken jendeak, Bermion Luman. Luman seguru egongo dala, ezta? Luman egongo da. Non erosiko dugu, bestela. Argitaletxeak argitaratu dauen liburua da, eta suposatzen dut, ez bada liburutegian... Seguro liburutegian ere egongo dala. Bizkaiko diputazioak lagundu eban, eta uste dut liburutegietan zabaldu indar. Eta, agian ez doztazu erantzungo, baina
zein da Lauazetaren zure olerkirik gogokoena? Ba ez dakit, bai ez dakitela. Ekiko duzuz pare bat, igual, edo, bueno, nahiko izango duzuz? Olan gustokoenak, edo deigarrienak iutzen jatzuzanak, edo... Ez dakit. Egia esateko Lauazetaren poemak horren beste aldiz irakurri da zenez, horren bestez. Zelako kompromisu nimizazu, bale? Ez dakit esaten. Neu botako txute kapote bat. John, zein da zurentzako Lauazetan horretan gizen ikututen txuna bizotza, sensiblien imitzen txuna. Edo pentset zeuri... Igual bi lerro bakarri dira, ez dakigu? Begira, hori, itxasondokoen hori... Nik hemen jarri dut bat. A ber, zera, itxasondokoen historia hori asko gustatu jatan niri. Bai. Irakurriko dugu hau gehiagorik nago. Irakurri. Hau da Bide Barriaken hasiera. Eta, eskoletan, poemak eta poema libruak azaltzen dugu zenean, esaten dugu poema libru batetan, lehengo jartzen den poema, izaten dela normalean, idazlearen borondatea agertzen daben poema. Egia da, Lauazetak batzutan egiten dabela, eta arestik ere bai. Justo kontrakua, azkenean jarri bere poemarik gogotsuena. Eta Bide Barriaken azken poema da Itsasora, da hor planteatzen dugu, Euskal Gizarteak egin behar duela, jo behar duela Itsasora, ez geratu lehorrean, ez geratu konforme, sartu arriskuan, bilatu herri barri bat, bilatu nazio barri bat. Hori dago Bide Barriaken. Eta Arratz-Beraneko azkenengoko poema da Amaiur Gaztelu Baltza. Hain zuzen ere, Nafarrak erabakitzen da benean, Euskal estatutuan sartu ez. Bai. Orduan, Euskal estatutuak, Euskal nazioak, Nafarroa galdu egiten da benean, Lauazetak idazten dugu Amaiur, berriro galdu dugu Amaiur, ez? Berriro galdu dugu. Baina gezorik nago da Bide Barriakeko lehendabiziko poema. Eta hau da topiko bat oso importantea da simbolista guztiak, Baudelaire, Verlaine, Rimbaud, Frantziakoak, Ruben Dario, beti esaten dabe geixo nago, aspertuta nago, mundu honetan enago ondo, nahi dut beste mundu bat, beste mundu klase bat. Orduan, Lauazetaren anui deitzen dan kontzeptu hori, asperdura, itzuli daikeguna Lauazetarentzako da geixotasuna. Zer dodan ez dakit, baina geixonago, gorputza aldaukot, gogua ariago, arratzarinago, itxasurdinari, lanari heldu ezin, soilik, ametsari. Da berriro idealismoaren aldeko testu bat, ez. Niri Lauazetarekin momentu enten gertatzen jatana da, ikusten dut, eta orduan hasten naiz, pentsatzen, lotzen, begiratzen, baina itxasondokoena adibidez, eta ganera burura etortzen jata Uzelai, eta Uzelaiek egindako pintura marabilloso hori Bermeako portuarena, itxasondokoaren poema, bai, aipatuko nuke ez. Badakit, Lauazetak beste bentaja bi dakaz, ezaguna izateko. Bata da izena. Izena da, benetan oso metaforen indartsu bat. Bai. Lauazeta, ez? Zabalik egon, Euskal Herria zabalik euki, Euskal literatura zabalik euki, Europako literaturara, Lauazetara. Euskal Telebistako hainbat programa ditu izan dira Lauazeta ahala edo gola, Bizkaiko Diputazioko Bibliotekako interneteko programa deitzen da Lauazetara. Bai, enekian. Bai, orduan, hori behin eta berriro erabili dugu, ez? Eta gero, poeta famatu izateko behar daga baita ere eslogan bat. Eta Lauazetak badauka bere eslogana. Dara emon behar jako maite den askatasunari. Poesia eres tu, Becker, bak, ez? Bai. Orduan, hori importantea da. Osa, marketingona dekosta. Bai, marketinga izateko, santu kultural bihurtzeko, zer biok oso potenteak dira, bai izena eta bai eslogana, ez da.
Egia da, nik uste dute gehiago ezagutu beharko genukela Lauaze eta ze bai. Ezagutzen dugu, izenez ezagutzen dugu, baina agian ez dugu askorik lehidu, ezta? Beran olerkia eta uste dute pertsonaia garrantzitsua izan dela eta, bueno, hor dekogula, hemen dekogula liburua, irakurtzeko nahi daumenak. Eta, bueno, Jon, nik galdetu nahi neutzun, bebai, Lauazetaz aparte, beste proiekturen baten bazauz edo zertan zauzen, euskal literatura mundu horretan proiekturen bat badekozun. Bai, momentu honetan argitaratu dugu lan bat, kanpoko jentearekin baita ere, Euskal Herriko Santu Kulturali buruz. Eta, bueno, hori da igezen gendun gauzatxu bat. Eta gero, bueno, Bermion gauzela aprobetxatuz. Bermion abenduaren azkenengo gaztean, eguenean eta barikuan beti egiten dugu, bueno, beti, orain urteaz eginen, orain 3 urtetik ona egiten dugu ikastarotxo bat euskal literaturari buruz. Da urton izango da, euskal emakume idazlei buruz. Aipatu, baina gehiago egingo duguz, batetik ikusi zelan idazle emakume idazleak zelan heldu diran zentrora, nola gertatu den hori. Aipatuko duguz, Mirena Gurmeabe, Carmele Jaio, Katixia Agirre, Aide Rodríguez. Bide batez, datorren urtean, dirudienez, unibertsitatean sartzeko proba aldatu ingo da, eta 3 novela irakurri beharko, novela 2 eta poema liburu bat irakurri beharko da batxilergoan, eta 3 horrek dira atxagaren bianai, Carmele Jaioren aitaren etxea eta Mirena Gurmeaberen azalaren kodea. Bueno, ikastarotxu hortan, Carmele Jaiorena eta Mirena Gurmeaberena aztertuko dugu. Orduan, Bermion, Debalde da, hori bai izen emon behar da, lekua, bete. Eta dekozue, esena moteko eta hori, dekozue weboriren bat edo... Zabalduko dugu, kartelak zabaltzen dira, ziurrenik Bermion zabaltzen den aldizkarian ere jarriko dugu, eta orduan badaga modua izena moteko eta agertzeko. Oso ondo, Jon. Bueno, elkarrizketagaz amaitzeko, liburuarekin zerikusia ez dekon beste 2 galdera egingo dutzudaz, bai? Eta horrela, itzikogu saiotzu hau. Lehenengo galdera, eta ez dakizuna zein dan, non eta zelan ikusten dozu, zeure burua Domeka arratsalde baten? Pentsa behar duzu. Perfektu. Ez oso horrezan. Perfektu behar da esan, Baina esan behar da ez da zuzein urtaroan. Ez da gauza bera... Zein urtaroan? Ez da neguan edo udan. Zein da zure urtaroanik politena? Neguan bada garbi dago. Maskalostean, pixka bat, maztearekin, kafetxu bat hartu, sola salditxu bat egin, eta gero idazten pareu. Eta uda bada, paseoen urtean. Paseoan nondik? Normalean udan bada mundakatik. Mundaka, Betrokolo, Beiztegi, Flore eta Bermiotarrak dira, Flore eta Pedrori bizitatxu bat egin, horrela ingo. Segun. Oraintxe bertan, bazauze libururen bat irakurtzen, bueno, zu beti sabes, liburuak irakurtzen, izango dozuz. Bat emango deutzut, behitu, mi kriston impresionio joztan liburu bat da. Novela bat da, atara berria da, irlandesa da egilea, O'Donnell, eta liburuaren izena da Nido. Eta da tratu txarri buruzko novela mingarri eta miresgarri bat. Nido gazteleraz. Nido gazteleraz, bai. Vale. Eta azkenengo galdera, zein abesti nahiko zeunke momentu honetan entzutea? Ez dakit. Ez dakizu edo Cecilia esan dozkulen, ez da? Bai. Disko topadote, Jon. Cecilia Bartoliren San Petersburgo deitutako. Momentu enten oso momentu berezia pasatzen txarrak esan beharla. Ari gara
familian emazteak eta dio, jente maitea joan jaku. Orduan, behar izaten dut, en fin, oso indartsua, orduan musika barrokua, Cecilia Bartoliren... Vibrazio berezia behar duzu, ezta? Bai. Diskueto pato de Cortázar jauna. Zein da azkenengoa? Azkenengo. Bai, Manfredik, Carlo Magno. Ba, holan izango da. Hala, Carlo Magno. Carlo Magno gazguez. Venga, ba. Bueno, Jon, eskerrik asko, Zuei eskerrik asko, Mila esker. konbidatzerren.